Auzolana, bueno, zeri deitzen dio auzolana. Bueno, ni justu mentxe grabatzen gaude leku ontatiken, leiotiken ikusten nahi naiz, jaio nintzen baserrie, baserriko bidea, ba igual izango da auzolanen nire esperientzietako bat, esperientzi praktiko bat, tokatu zitzaitena, baserriko bidea auzolanen berritu konpondu izan zelako. Auzolana zeri deitzen dugu, azkenen, bueno, ba, landa, batez landa eremu, landa eremuan, herritarren behar izan desberdinei, ba, administrazioak iristetzen kasun edo osatzen zituen behar izan horiek, ba, azkenen herritarrak, beraien artean ba, modu batea bestea antolatu, beraien denbora eskaini, beraien baliabideak jarri, bakoitzak zeukena, zekinetik jarri, eta bueno, azkenen ba, bizi ahal izateko ba, behar zituzten horiek nolabait ase, osatu eta egin ahal izateko, ez? Da, pixka bat auzolana ikuspegi tradizionalen ala moduz izan du da. Bueno, akademikoek igual beste modu batea definituko dute, baina bueno, ni ez naizen ez akademikoa, ba ez naiz hortan sartuko, ez? Baina gaur egunen, igual gaurko gizarte honetan, pixka gure esperientzitiken, Tolomenditiken eta ikusten ari gara herri txikitan beste auzolan mota batzuk garatzen ari diela o formatzen edo jendea eiten ari dela. Segurona pertsona bakoitzak auzolanaren definizio desberdina emango du, bakoitzak beak bizidun hortatik, eta gaur reunen esango nuke auzolana baitare ba, komunitatea eiteko, identitatea garatzeko, kultur ekimenak aurrera atera ahal izateko, beste hainbat esparrutan baitare, ba, auzolana, auzolan bidez, jendea ari dela bueno, ba, antolatzen eta gauzek egiten, ez? Gaur egungo ba, behar izan hori, behar izan berri batzuk, behar izan desberdinak, ba, behar izan hori ba, modu kolektibo baten, erantzun. No, Ikerrek esan duenan bidetik, ez? Nire ustez bada behar bati, premia bati erantzuteko modu bat. Ta prozesu honek nolabait jarri nau pentsatzen galdera hortan, zer da auzolana, ez? Eta gero konturatu naiz, ba lehen elkarrekin eta gogotsu egiten genituen gauza asko, hain zuzen ere auzolana direla. Ta nire ustez badira gauza batzuk bai ala bai auzolanean egin behar direnak, herritik egin behar direnak. Eta horiek izaten dira, nire ustez, emozioei edo borrokari lotutako gauzak. Ba, euskarari lotutakoak, edo feminismoari lotutakoak, edo protesta baten aurrean elkarrekin egin beharrekoak, niretzako eskatzen du herritarren implikazioa, fisikoa eta emozionala. Eta gauza handiago bat egiteko, elkarlanean egin behar den ekintza bat, ez? Baina beti hori, emozioa, eta begietako brillo hori eskatzen duena, ez? Niretzako hori da auzolana. Eta konturatu naiz uste nuena, baina adibide gehiago daudela. Nahi, ni bere txikitako oso gutxi ezagutu nuen, berazteikoa eta ia beti lotuta mendibide eta txurra eta olako erramintekin. Baina gerora konturatu naiz, ba, eozein bolondresek egindako lana, dala auzolana, eta igual, zuk esan dezun, ba, euskalgintzan da herrigintzan guk deitu izan dugu, igual militantzia deitu izan dugu, baina hori bea da auzolana, ez? Nik ez dituen afizio batzutan ba, mendin paradak egiten dituzten eiztariek ere horiek ere auzolanean egiten dituzten. Bakoitzak ezautzen ditugu gu muitu gean gure esparru sozial horietan. Dudarik gabe iraganean oinarritua, orainean pentsatua eta etorkizunean landu beharrekoa, ez? Iruditzen zait, geure buruari galdera hau botatzea une honetan, igual gizarte krisia handi xamarra dagoenean, pandemia baten ondoren, iruditzen zait, bueno, berriro fitxak, partxispitxak, berriro etxera ekarri eta bosta ateratzeko unea dela, ez? Betorkizunari begira nik ezin dut gizarte bat ulertu, bolondres lanik gabe. Osea, uste, bidean entorren pentsatzen, egongo ote zan zerbait horrela idea batetik sortutako amets bat edo proiektu bat auzolanik gabe? Jo, ba, uste ez. Ni muitu nahi zen esparruetan, gero tokatu zai, beste leku batzutan
mendigidari bezala erabakiak hartzeitu, baina ez dakit, talde baten irterak antolatzeko egiten den alegina hori dese auzolana da. Leku batzutan agian indarra galtzen ari da. Mendi elkartetan adibidez, gizartea beraldatu edako, baina beste esparru batzutan, nik ustez, gero eta indar gehiago daukala, zaintzan adibidez, guk hori lehen igual, ez dakit nun bakarri zeon, Ameriketatik eta horretako hartzaintzar batan inork bisitatzetzuna, bueno, ba, nik ustez, agian adinaren eragina izango da, baina pixkat emozio bakardade astuta daon dauden hainbat ez mendiko bide ez atxurlan, ez? Horiek ustez bideratzeko momentu nala, etorkina direla, hizkuntza dela, ba, pobrezia dela, bueno, agian lehen ikustez genituen beste gauzatzuk, feminismotik hain azken urteetan zenbat gauza egin diren. Bizelatxu. Bueno, landagarapenen damazkigun urteak eta nik ez dut esango zenbat, baina mordoxka bat, eta nik bizitzu izan dudet ziklo bat, zagit aberastasuneko ziklo bat, baina urte askotan administrazioak erantzun die herritarren beharrei, dirua jarriz, eta ez dakit, igual gaizki esan da dago, ez? Baina balako aberats berrien sindrome bat, edo baten denak ba, ekonomian goraldiekin, eta baten denak herri txikitan aberastu, eta bueno, ba, lehen jendean artean egiten ziren gauzak, administrazio egiten zitun. Baina lehen esan dakoan aritiken, uste iristen ari gehala beste ziklo batea, behar izan batzuk aseta daude, baina beste batzuk ase beharren gaude, herri txikietan, edo landa eremuan bizitzen jarraitzeko zentzu bat izateko eta horri, behar horri, erantzun bat edo eman alizateko. Azkenen Tolosan bizitzea, hemen, Tolosaldeko jozin herritan, Tolosan bizitzea, ba, erosotasun aldetioken eta lana gaina Tolosan egiten bali maizu, ze zentzu dauke herri txiki baten bizitzea erosotasunak denak Tolosan ditzezun garaien. Bueno, herri txikitan bizitzeak, bueno, ba, beste zerbaiti erantzun behar hortan, esango nuke, behar oinarrizko batzuk aseta, gutxixo geixoa aseta dauden garaien, beste behar izan batzuri erantzun nahien dabilela jendea momentu honetan, eta auzolanak beste dimentsio bat hartzen dula, eta giltza, zentzu hortan, urrungo ba, ziklo bat, behar izan batzuri ba, identitatea, herri komunitate hori osatzea, herri giroa, bueno, ba, horri erantzuteko, herritarrak beraiek eman beharko diela eta ematen nahi diela neurri handi baten erantzuna, eta bueno, ba, baita ere gizarte, ba, ez dakit, gaude ez, ba, inteligentzia artifizialaren garapena, robotizazioa, ba, azkenen proiektu honek planteatzen duena da zerbait, ba uste inoiz modati pasako ez dena, ez? Ba, gizakia, bere hortan, gizakiak erantzun behar diola, erantzungo diola, ba, herri txiki hauek daukaten erronkari eta gizakia behar dela, giltza, ba, beraien parte hartzeakin behar hori erantzuteko, ez? Nik uste ziklo hortan nahi gehala sartzen, ba, oinarrizko beharrak ase eta beste batzuri erantzute hortan. Hori da, ez da, besten jarraitzen badugu, lehen dik datorren gauza da auzolana, baina bi aurpegi izan ditzaketen teknologia berri horiek, sare sozialek horiek ere gurera ekarri ditzakegu, ez, auzolanak segida izan dezan, ez? Bueno, batetik aipatu nahiko nuke, gaur egun bizirik ez dagoen, baina bizi berritzea gustatuko litzaidaken proiektu bat. Alkizan lan asko eginda, bertako historia, bertako ofizioak eta berreskuratzeko. Hor, auzolanean oso proiektu politiak egin ziren, egin zuten txondorraren inguruko lan bat, txerri bodari buruzko lan bat, garoari buruzkoa, sagardogintzari buruzkoa. Eta hor bai, belaunaldi ezberdinetako herritarrek bat egin zuten, beraien herriaren historian, eta ez izateko gainera hilda dagoen gauza bat, baizik eta bizirik dagoena, elkarrekin gozatuz eta elkarrekin ba, ikasiz eta disfrutatuz, ez? Eta behar bada, honek emango diogu aukera, bideo horretatik jarraitzeko.
hori batetik, eta gero bestetik, emakumea naizenez, eta esparru hori begira, iruran noiz eta pandemia betean martxan jarri dugun proiektu bat nabarmendu nahiko nuke. Irura moretuz izeneko proiektua martxan jarri dugu, herriko hainbat emakumek, belaunaldi desberdinetako emakumek, bakoitzak alduena, emanez batzuek gutxi, beste batzuk asko, aldena. Eta oraintxe egin berri dugu emakumeari buruzko ibilbide gidatu bat, iruran bertan, eta esperientzia oso politia izan da. Auzolanean elkarrekin egin dugu, emozioarekin, ilusioarekin eta lan eginez, eta honek etorkizuna izango du. Hori da, auzolanetik bi lan oso desberdin, baina biak oso politiak. Ba, niri Tolosan, bueno, hiri ondusio bat izan da, zerbitzu gune bat izan da, bueno, gauza asko egin ditu, sortu izan dira, hori mendielkarte, ozen kirol proba antolaketa, beste gauza askotan, ez? Baina gero, gu Tolosan bizituta, kanpoko erretxikitan asko jungea. Ba, hemen antolatzen dan aste kultural batea, iruran antolaturiteken kros batea, edo berastein antolatzen dan bertako produktuen azoka batea, ez? Dun, konturatzen zera, zerbaitetan, auzolanen baten parte hartu bali maizu, kanpora zoazenean ere beti begia jarrita euskatzu ez, jo, hemengo baiake bat emate jarritu, jo, horko kartela izia botatzen badu bat emate muitu dakoa. Euskatzu bi begi jarrita zu hango parte txiki bat izango bat zina bezala ez. Hendeko izet hori baloratzea oso importantea dela. Osea, oso empatia ditzea diogun hori baldima da bestaren lekuan jartzea. Ba, olako lekuatean beti zaude begi batekin gauza behiratzen zu eta besteakin jo, onik hola ez nuke egingo edo ze fetxa txarrak aukeratu dituzten, edo ze suerte txarra eguraldiakin edo, bueno, ba, hori hona dela bi aldetan egotea eta Tolosak buitzen geha inguruko erretxikitara eta inguruko erretxikitakoak eta zizate Tolosara. Bueno, aipatzea batiken ustez pandemia garaian gauza asko mugitu diela eta, bueno, ba, alabeharrez sortu dien utxune batzuri auzolan bidez erantzunak eman zaizkiela, ez? Ba, zaharren zaintza, zaharre zain, adineko edo ezin duei ba, egoerak sortu dituen hainbat ba, beharre ere ba, auzolanen erantzun zaizkiela. Ba, erosketak egitea eta gauzak etxera eraman. Modu natural baten, eta baina ustez badula, ez? Auzolanak, ba, hoxe ez, ba, inork esan gabe, bueno, ba, venga, norbaitek jarri du, hitz bat esan du, eta ba, baten ba, denak muitu dira, ez? Denak antolatu dira eta forma gorputz hartu eta erantzun nintzaio. Bai, eta gero teknologiak etorkizuna begira baldima gaude asko errezten du. Zer, guain, auzolan WhatsApp bat egin diteke, lehen auzolan azan, baserrez baserri, ate joka, abisua, alako, dan, bidea, erori ala, oluizio bat egon dela, eta lehen zan dana, bueno, arreman zuzenarekin, guain beste modu batea, egiten da dana, gauza batzuk errestu egiten dira eta beste batzuk ba ez nien ikusi, ez nien iriki eta bateri gabe gatu nien dira, ba, bueno, izan errezagoa badela, izan beharko lukela. Tolosaldeak auzolanarekin, bueno, zer bereizgarri. Ez dut uste, Tolosaldeak badu ezaugarri bat beste eskualdeekin alderatuz igual desberdin egiten duna, eta da, nolait, herri handi baten ingurun daude herri txiki mordo bat, nolait, sistema horrek funtzionatu alizateko, bai Tolosa beak eta herri txikien beharre izanak funtzionatu alizateko, elkar dependentzia, elkar interrelazio bat dao, eta hor, auzolanak, ez? Ez dut uste Tolosaldeak beste eskualdekin konparatuz aparteko ezer geanik, edo hemengo jendeak, hemengo auzolanak beste eskualdetan egongo dira, auzolan ekimenak, hemengoak bezain interesgarriak, edo agian bakarren bat beraitatiken ikasi behar duguna. Alde hortatiken ez nuke esango hemen guk ez dakit ezer polborarik inventatu denik, edo inventatuko deunik proiektu honekin ez dara, ez? Baina, bai, bueno, ba, momentu baten, mahai gainen jartzen da, ba, igual bai, herri txiki gehiena dauzken eskualdea da, hoi bai, eta hoi datu objektibo bat da,
Herri txiki gehiena dituna Gipuzkoako kontestun, eta horrek ba, behar batzuk sortzen ditu. Gabezi ekonomiko importanteak dituzten herrik dauzkagu, beste eskualdeetan o beste herri asko presupuesto bidez ba, bueno, behar horiek erantzuteko gaitasuna dituzte, eta hemen ba, landa eremua, kasu askotan eremu zabalak, behar anitzakin, adinez zahartze tasa importanteak dituzten herriak baditugu, eta hor ba, bai badau, ez? Holako, bueno, ba, egoera bat eragin dezakena, ba, ala moduz, herritarra beraiek antolatzen dira eta beraiek erantzuten diote, o administrazioa ba, ez da, etorriko utxune horiek betetzea. Elementu hori badaukago, baina hortaz aparte, ba, ez nuke esango, aparteko ezer daukanik Tolosaldeak, beste eskualdekin alderatuz, ba, soilik momentu jakin baten, jende bat bildu gehala, jende bat bildu dala, eta erronka bat, erronka bat jarri dula mai gainen, abentura baten sartu gehala, etorkizuneko gizartea, nola eraikitzen deu, ze oinarriren gainen eraikitzen deu, hausnartu eta bueno, ba, proposamenak egiteko, ez? Eta hortan gaudela momentu baten, ba, borondate batzuk mai gainen jarri ditugula eta horri heldu diegula eta horri erantzun nahien gabiltzela. Ni Tolosa berezi egiten zait, Tolosaldea berezi egiten zait, bueno, ni kalean jaioa naiz, baina ama Larraulkoa izanik eta aita Berastegikoa izanik, erretxikitako bueno, mundu asko ezagutu, pelotaria barintz frontoiak ezagutuko nituzke, baina bueno, mendizaletasunaren ondorioz ba, inguruak ezagutu ditut, ez? Dik uste, Tolosa berezia ez dakit, bai, uste bereziare badela, kanpotik gala ikuste dituzte. Zuek, zenba bizizate Tolosan, izango gehiago Gipuzkoan, ez dakit, bosgarren, iria, hola, biztanlegoari dagokionez, eta Tolosaldeak, bai, ja, Gipuzkoako herri eren bat hartzen du, ez? Eta, nik uste gauza asko antolatzen direla, proportzioan diote, eta Tolosa berak, ba, bueno, azken bihotetan, bertan bera geratzen duia, inauteriak. Inauteria baino gauza espontaneago, baino karrozak eta gauza egiten dituztenean, bultate mate batzu, karrozak eta antolatzea lekuan, hori dana da lagun taldea, uzolana, dana, bueno, dakienak dakiena egiten du, ez? Ba, soldatzen dakiena, soldatzen du, pintatzen, ilagienak asmatzen dute. Eta uste, badagola eta historian atzera eginda ere, ba, ez dakit, Beotibar frontoia, bera, zezen plaza, Berazubiko estadioa, hori danak etzien egin gobernuko subentzioakin eta Madrideko zeakin, horiek egin zian, bueno, jauntxo batzuk bai, baino enprendimentutik egin zian, ez? Da, segura asko, sentimentutik asko ere bai, ez? Da, joe, ba, ez daite, un urte beranduago, gure buruak kokatzea, non gauden, eta, bueno, ni poste naiz, inguruan sortu dalako ekimen hau, baino, baditu bere iztazu batzut, oza, neurriz ez da oso ondia, gatzen bazea bilera bat, 10 minutua zaude, erritxiki urrutienekoare, hotxe, ordulago den baten bueltan, horrek egiten du igual, ba, ez dakit, beste Eibarren baino errezagoa edo Irunen baino errezagoa pentsatzen dut, ez? Ez dakit, nire burua hemen kokatzen dudalako Tolosatik sortzen ikusi edo liatzen, guk asko erabiltzen dugun esaldia da, zu liatzen hau zu eta ni liatzen zaitut, ni furgoneta daukadalako, trasteak ematen laguntzen dizut, eta zuk biolina jotzen dakizulako, ba, leidoren eman aldi bat etorriko, zera, dun. Oso saretua ikusten dut hori. Nik horri lotuta eta moz-motzen esan nahiko nukena da, bueno, batetek Ikerrek esan duena, ez behar bada, ez da, beste eskualdeetik desberdina ez dakit, baina nik dudan impresioa da, tokatu zeidan zenbait lanegatik, konstiente izatearen ezaugarria duela, ez? Herri txiki asko direla Tolosaldean, da konstiente birela txikiak direla, eta elkarren beharra dutela. Baina badakitela txikiak direla, baina ez direla eskaxak. Ta denen artean zerbait handi egin dezaketela, ez? Ta ibili nahi duten herriak direla. Ta dabilen herriari goroldiorik ez? Ta hori da, elkarren behar hori eta sare hori.